Kaixo, potxoka naiz. Euskal Herrian jaio nintzen, 11 hilabete amaren sabelean eman ondoren. Nire tamaina ertaina denez, ponia naizela diote gizakiek. Lau hanka eta buztan luze iletsua ditut. Ni marroi iluna naiz, baina nire familian badira beltzak direnak ere. Sudur zulo zabal eta ezpain lodiak ditut. Kalpatxa luzea dut buruan, begietara erortzen zaidana. Nire lepoa, sendoa, luzea eta indartsua da. Eta nire belarriak, mugikorrak. Triangelu formakoak. Begi txikiak eta ilunak ditut. 200 kilogramo inguruko pisua dut. Ni bizi naizen eremuan, potxoka esaten didate. Baina beste leku batzuetan izen ezberdinak jasotzen ditut. Ordunteko zaldia, xamalko, basabe horra, zaldi txikia edo potxa besteak beste. Landa eremuetan bizitzea gustatzen zait. Irakin freskoa jana ahal izateko. Basoetan paseatzea ere gustatzen zait. Nire arbasoak duela 1000 urtetik bizi izan dira lur honetan modu basatian. Gizakiek ez izituzten arte. Haien marrazki ugari agertu dira Euskal Herriko hainbat leizetan. Adibidez, Ekaingo leizean daudenak. Hauek oso ezagunak dira. Gero eta potxoka gutxiago gara. Hau da, desagertzeko prozesuan gaude. Azken urteetan ordea, Euskal Herriko zenbait tokitan arraza babesteko ekimenak abiatu dira. Benetan espero dugu, gero eta potxoka gehiago ikustea gure landa eta basoetan, lasai-lasai jaten edo paseatzen. Bazenekien potxokaren arbasuen marrazkiak badirela hainbat leizetan. Ikusi alduzu inoiz potxoka bat? Urrengora arte, agur!